ekarri ditugu hiriko herri kirolak. Hiria eta herri kirolak. Iruditu zaigu, hirian ere herri kirolak badaudela. Eta, bueno, hementxen plazaratu ditugu. Tematika berria da, hau. Hemen badaukagu postontzi bat, buzoi bat, baloia bota eta sartzeko, toka moduko bat, baina esango du urbanoa. Gero era, hankapaluen modukoak gaur egun kalean ikusten dituguna dira, zerak ez? Makuluak, ez? Makuluekin pentsatu dugu, hori ez, hankapalu moduan erabiltzea, zubia pasatzeko oztopoen gainetik, ez? Ipika batean zaldiek egiten duten bezala. Badaude txingak ere, baina txingak izan beharrean zarrak dira gaur egungoak, izan daiteke butano bonbona, ez? Urbanoa da. Edo erosketak, hor ikusten dugu jendea, ez, ibiltzen dela, ez, txinga moduan eramaten, ez, zorroak. Zebrabidean egin duguna da, pixka bat, begiak itxita pasatu behar da alde batetik bestera bastoiarekin, ez. Eta ondoan, nolabait esateko bere personifikatuz edo zebra dago, zebrabidean. Gero, badaukagu baita ere, hor, arropa arrantza. Gertatzen zaigu ez batutan ez, bigarren solairuan biziz, erortzen dela arropatxo bat, eta bekoa ez dagoela, eta pita eta garranga batekin ez, nola galtzerdia nola berreskuratu ez. Arrantza urbanoa, pentsatu dugu. Eta, farola ere. Farola beti hor daukagu hirian, eta oso elementu, oso kukaina bat da ez. Eta, iruditu zaigu, kukaina bezala, hori ez, igo ezkeroz, argia piztu, eta hurrengoak itzali egiten du. Lokotxak ere jarri ditugu, baina plaza batetan, ez? Plaza baten erdianan, lau txokokin, eta hartzeko berriz, garbitasuneko, garbitzaileak ibiltzen diren bezala gaur egun, ez? Lurretik makurtu gabe ez, horre atzapar luzeekin, ez? Hartzeko moduan. Kamareroana eta bandeja bat hartzezu eta basoa da urez beteta. Eta semaforoaino jumartu da eta ezin zaizu urik erori. Eta jolas askoz gehiago daude. Adibidez, hor dagoz, hor daudez, zilarrueda bat, eta hor daude makil batzuk bezala eta hortik pasabazea. Eta gero, buelta eman bazu, dago borobilua eta buelta eman bazu. Eta hori polita da. Eta ikutzen bazu baseratik astezea. Baina Euskal Herria da nirea gara. Daude joku batzuk, pues, zila aurkidunakin pasabehazula hortik, lorategitik loreak ikutu gabe. Eta gero, buelta ematen duzu eta beste aldera etortzen zara. Normalean izaten dira, jartzen dute hola makillak eta gehiago izatea makillarekin eta hola. Baina Euskal Herria da nirea gara. Hartzeituzu bi bastoi hola eta inbehar da oso kabatora alturan eta inbehar da hori ikuitu gabe zeratu saltatzen. Bai, oso politxa izan da. Hemenin behar da makillak sartuta zulon edo makillak gabe horreak oraino jo da, nik ustezun borobil hortarako sokatik tira da gero beraino jetxi, baino makillak enduta. Aizea sorgiteke soilik asperenka, gau berberean iuntargia. Egeiena hangoan, baloia bota hor dela zulon eta etortzula eta nibelez jotzea da eta nahi hoi. Hau urtean behitea eta berezik izatea, hau gustatzezkegu.